Ongi etorri Arduino tailerraren laugarren bideora. Bideo honetan zehar eragile zein sentsore mota ezberdinak ikusiko ditugu. Eragileekin hasteko LEDak ikusiko ditugu. Hauek, voltaje bat aplikatuz gero, pizten dira. Hemen LED mota ezberdinak ikus ditzazkegu. SMD LEDak, kolorezko LEDak, potentziazko LEDak edota LED tirak. Potentzia gutxi behar duten LEDak zuzenean Arduino batera konektatu aldira. Potentzia gehiago behar duten LEDak plaka bat behar dute. Pantailak. Pantailak ere Arduino batera konektatu ditzazkegu. Hemen pantaila ezberdinak ikus ditzazkegu. Adibidez, 7 segmentuko pantailak edota kristal likidozko pantailak. Nokia 5110 mugikorraren pantaila konektatu dezakegu Arduino batera. Motoreak. Motore mota ezberdinak daude. Adibidez, pausoz pausoko motoreak. Motore mota hauek oso zehatzak dira haien bilaketa angeluetan. Motore hauek 3D inprimagailuetan erabiltzen ohi dira. DC motoreak edo korronte zuzenezko motoreak, motore mota hauek ez dira pausoz pausuko motoreak bezain zehatzak, baina funtzionatzeko elektronika gutxiago behar dute. Servomotoreak. Motor mota hauek encoder txiki bat daukate eta haien posizioa irakurtzen aldute. Beraz, sentsore zein eragile bezala funtzionatzen aldute. Lehen ikusi dugun korronte zuzenezko motorrak funtzionarazteko, H-zubiak erabili beharko ditugu. Ezin izango ditugu Arduinora zuzenki konektatu. Posiblea da ere, naiz eta ez ohikoa izan, indar handiko motorrak erabiltzea. Adibidez, motor trifasikoak. Orain hainbat eragile akustiko ikusiko ditugu. Alde batetik, bozgorailuak. Posible dugu bozgorailu bat Arduinorekin funtzionaraztea. Buzerrak ere Arduino batera konektatzen alditugu. 2 motatakoak daude, pasiboak eta aktiboak. Motaren arabera ezberdin programatuko dira. Pasiboen kasuan, haien frekuentzia aldatu ahalko dugu. Sirenak ere rele baten bitartez aktibatu ahalko ditugu. Hauek elektronikoki aktibatzen aldiren interruptoreak dira. Releekin posible daukagu potentzia handiko gailuak edota isolamendua behar duten gailuek funtzionaraztea. Haizagailuak edo ventiladoreak ere releekin aktibatzen alditugu. Berogailuak ere erreleekin aktibatzen alditugu. Orain, eragileak alde batera utziz, sentsoreekin hasiko gara. Hasteko potentziometroak. Potentziometroak ardatz batekin batera aldatzen diren erresistentziak dira. Ardatza biratu zahala, potentziometroaren erresistentzia aldatzen da. Erresistentzia hori Arduinorekin neurtzen alda eta potentziometroaren balioa irakurtzen alda. LDR erresistentziak. Erresistentzia mota hau argi intentsitatearen arabera aldatzen da. Potentziometroak bezala, Arduinorekin erresistentzia balio hori irakurtzen alda eta ondorioz argi intentsitatea neurtzen alda. Temperatura sentsoreak. Temperatura sentsore mota asko daude. Adibidez, temperaturarekin aldatzen diren erresistentziak. Beste sentsore mota asko ere badaude, adibidez, temperatura sentsore digitalak. Mugimendu sentsoreak. Sentsore mota hauek pertsona zein animalien presentzia detektatzen dute. Hauek gure gorputz temperaturaz baliatuz eta jasotzen duten infragorri kantitatea neurtuz funtzionatzen dute. Ultrasoinu sentsoreak. Hauek objektu baterainoko distantzia neur dezakete. Ultrasoinuzko uhin bat emititzen dute eta objektu horren reflexioa hartzen dute. Honela, denboraz berdintasun horrekin eta soinuaren abiadura kontuan hartuz, distantzia kalkulatu dezakete. Radar eta lidar sentsoreak. Sentsore mota hauek ultrasoinu sentsoren bezala funtzionatzen dute, baina radiofrekuentzia edo argia erabiliz. Posible daukagu Arduinori mikrofonoak konektatzea. 2 mikrofono sentsore mota daude. Alde batetik, sentsore batzuk bakarrik soinu intentsitatearen informazioa ematen dizute, eta beste batzuk audio informazio guztia ematen aldizute. Sentsore magnetikoak ere badaude. Adibidez, alarmetan leihoetan jartzen diren sentsore horiek magnetikoak dira. Azelerazioak neurtzeko gai diren sentsoreak azelerometroak dira.
Hauek apartez giroskopioak eta magnetometroak informazio espaziala ematen aldigute. Hauek dira Arduino ekosistema aurki ditzazkegun sensorerik arruntenak. Bukatzeko eta sentsoreak eta eragileak alde batera utziz, irrati transmisorak aurki ditzazkegu. Hauek ez dira ezta sentsoreak, ezta eragileak. Nolabait, biak dira. Hauekin gure Arduinoa informazioa kanpora bidali eta jaso aldu. Irrati transmisore ezagunenak aipatuko ditugu. Alde batetik Wi-Fi moduloak eta Bluetooth moduloak, mugikorrekin edo internetekin konektatzeko, eta gero frekuentzia ezberdinetan funtzionatzen duten moduloak. Adibidez, 423 MHz-ko moduloak edo 2,4 GHz-ko moduloak.